Bueno, bagoaz funtzio hau deribatzera, baina deribatzen hasi baino lehenago garatuko dugu pixka bat. Begira, egingo duguna izango da, zenbakitzailean daukagun 2x hori bananduko dugu. Orduan geratuko zaigu lau erro bi, bider lau erro x. Gero, beste alde batetik erro hau jarriko dugu berreketa moduan. Hemen ikusten duzuen bezala, x ber bat zati lau. Eta azkenik, biderkatzen dagoen parametro hau zatikitik aterako dugu eta jarriko dugu hemen aurrean biderkatzen. Eta listo, orain deribatuko dugu funtzioa, bai? Orduan, deribatzerako orduan konturatu bezarete gauza batetaz. Eta da, hemen aurrean daukagun hau, biderkatzen dagoen parametro bat denez, ez diogula esertxo ere egin behar. Hau da, nik deribatzen hasten zenean, lau erro bi hori, biderkatzen mantentzen dut hemen aurrean, eta ez deutzat esertxo ere egin behar. Hemen ez dago aldagairik, bale? Bueno, eta biderkatzen dagoelako, hau gehitzen egongo balitz, orduan honen deribatua izango litzateke 0, baina biderkatzen dagoenez, usten dugu hor dagoen bezala. Bale, orduan deribatu behar dodana da, bigarren parte hau. Bigarren parte hau da zatiki bat, orduan erabiliko dodan teknika edo estrategia hau deribatzeko izango da zatiketaren formula. Orduan, egingo dodan izango da, zatiki handi bat jarriko dut, izendatzailean, izango dut bi ber x ken bat ber bi, eta zenbakitzailean izango dut goikoaren deribatua, hau da, bat zati lau bider x ber minus iru laurden, bider behan dagoena, bider bi ber x ken bat. Ken goikoa deribatu barik oraingoan, bider bekoaren deribatua dela bi ber x ken bat, bider ln bi. Bueno, orduan, orain zer egingo dugu, biderkatzaile komunak aterako ditugu. Begira, hemen ditugu bi ber x ken bat hemen eta bi ber x ken bat hemen. Orduan, hori biderkatzaile komun hori aterako dugu. Bueno, jarraitzen dugu garatzen orduan, momentu bat, horrela, behan bi ber x ken bat ber bi. Eta goian, biderkatzaile komuna ateratzen dugunez, jartzen dugu hemen aurrean, parentesia irekitzen dugu eta orain ikusten dugu zer geratzen zaigun lehenengo parte honetan. Begira, lehenengo parte honetan geratzen zaigu hau, bai? X ber minus iru laurden zati lau. Orduan, x ber minus iru laurden zati lau. Ken x ber bat laurden bider ln bi. Hau da geratzen zaiguna. Bueno, zelan jarraituko dugu, zein izango da gure hurrengo pausua. Begira, alde batetik konturatzen gara hau simplifikatu daikegula. Orduan, honek biak simplifikatuko dira horrela. Eta gero, beste alde batetik hurrengo pausuan egingo duguna izango da hau bera pasatuko dugu. Ikusten duzu hemen berretzailea negatiboan dagoela, berretzailea negatiboan ezin ditu gutxi, orduan izendatzaile honetara pasatuko dugu positiboan ustearren. Beraz, bagoaz, ia. Momentu bat. Lau erro bi bider. Bueno, izendatzailean bi ber x ken bat. Eta zenbakitzailean izango dugu, bat zati lau bider x ber iru laurden, ken x ber bat laurden bider ln bi. Bueno, ln bi hori jarriko neban xen aurretik, baina oraindik ez nago gauza honek ordenatzen, bai? Bueno, orduan, zer da egingo duguna orain? Begira, orain ezin dugu horrela utzi, 3 maila daudelako. Bat, bi eta 3, eta azkenengo emaitz batean ezin ditugu 2 maila baino gehiago utzi. Orduan, zelan lortu maila bat murriztea? Bueno, egin behar duguna da zenbakitzailearen MKTA. Da hau dana, zatiki berdinaren barruan sartu behar dugu. Orduan, egin beharko dugu, esan dugun bezala, MKT. Hemen behan, bi ber x ken bat. Eta zenbakitzailean MKT egiten badugu, dana zatiki berdinaren barruan sartzen da. MKTA izango da, lau bider x ber iru laurden. Eta orduan, zenbakitzailean geratuko zaigu, bat ken x ber bat laurden bider ln bi, bider lau, bider x ber iru laurden. Bueno, orduan, orain, zer gertatzen da? Bueno, begira, zenbakitzailean izendatzaile bat badugu, hau pasatu daiteke onabera biderkatzen. Eta hori da egingo duguna, bale? Eta gainera, onabera biderkatzen pasatzen dodanean, hau ja jarriko dut erro moduan. Hori alde batetik, guazen pausos pauso. Orduan, egingo dut orain bertan azaldu dodana, pasatuko dut biderkatzen beko partera, lau bider, lau erro x ber iru, bider, bi ber x ken bat.
Hori alde batetik, behan zelan geratzen zaigu, horrela. Eta gero, goian zer daukagu begira, x ber bat zati lau, bider x ber iru zati lau, honek ematen du x, bai? Egingo dut hemendik alboan, begira, x ber bat zati lau, bider x ber iru zati lau, begira, berrekizunak berdinak direnez, berretzaileak batu egiten dira. Orduan, bat zati lau gehi iru zati lau izango litzateke lau zati lau, hau da, x ber bat, bai? Orduan, izango genduan, zenbakitzailean, bat ken lau bider ln bi bider x. Eta orain bai, nik uste dut horrela utzi dezakegula, bukatuta dago.